Etxean nire gurasoak euskaldun berriak dira. Eta hala ere, euskaraz hasi naute. Ikastolan ikasia naiz eta hor ere dena euskaraz egin dugu. Eta gaina kalean gero, azkenean denok egin dugu euskaraz eta gaztelera. Aurreko ekitaldietan ere, aho biziko rola hartu dut. Eta, beti izan da saiatzea jartzen alarma txikitxo hori euskaraz pixkat gehiago aritzeko. Gaur egun arrasaten bizi naiz. Eta bertan, euskara asko entzuten dugu lanean, gainera gure enpresak bultzatzen ditu jendia euskaraz ikastera bertan, horretako klaseak doain emanez eta orduak eskainiz horretarako, eta ikusten da jendeak eskertzen dula, zuk ematen diozuna aukera hori haiek euskaraz lasai hitz egiteko. Orduan, orain antxon, nire inguru giroan badira batzuk kostatzen zaiena eta hola, eta ez dakit gehienetan izaten da lotxagatik. Botako dietola aukera, esateko lasai, hitz egin ezuna eta egin kagada guztiak eta aurrea. Euskara bizitzeko ez da derrigorrezkoa. Autu bada, horregatik iruditzen zait importanteagoa.